Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak Xaloa telebistara. Gaur urtarrilak 11 dugu, asteazkena, egun ezagun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue. Arratsaldeon zuri ere, Maria. Arratsaldeon Larraitz. Zer moduz? Ongi, oztuta pixkat, naiz eta gaur pixkat igo diren temperaturak, baina hori da, nabari da, ez, kalean, euriarekin batera pixkat igo direla. Baina hori, arretaz, badirudi elurra helduko dela ere, ez dakigu noiz, baina, esaten dutenez, biharko, etzirako ja, hortxe egongo da temperaturen berakada, berriz ere. Neguan baikaude, ez da? Bai, hori da tokatzen zaiguna. Kontatu iguzu gaurkoan ze elkarrizketatu etorri den Xaloara. Gaurkoan korrika izanen dugu protagonista nagusia, izan ere dakizuen moduan 2017 urte honetan korrika etorriko zaigu, martxoaren 30-etik apirilaren 9-ra izanen da, Otxandion hasi eta Iruñan bukatuko dena. Gaurko honetan Asier Biurrun izanen dugu, Nafarroako koordinatzailea da bera, korrikaren inguruan, eta 20. edizionen inguruan xehetasun asko emanen dizkigu, izan ere korrikak sare zabala osatzen du, beraz, hortxe izanen dugu aukera, gauza esente jakiteko. Oso ongi eta elkarrizketaren ondotik, asteazkenero bezala musika on, gaurkoan urte berri kontzertua Mendia Abesbatzaren eskutik. Baina beti bezala saioari hasiera emateko efemerideak. 2014 urtera salto eginen dugu gure lehenengo efemeridean. Izan ere, Euskal Herrian urte horretako urtarrilaren 11an giza eskubideak konponbidea martxa ospatu zen Bilbon 10.000 lagun inguru giza eskubideak konponbidea bakea lelopean, EAJ sortu, EA Alternatiba Aralar Ela eta Labek deituriko bakearen aldeko martxa historiko erraldoian manifestatu ziren. Eta zientzia eta teknologia kontuak bukatzeko 1922 urteko urtarrilaren 11an diabetesa tratatzeko intsulina erabili zelako lehenengo aldiz. Goazen efemerideak eta gero Aitziber iturriarekin eguneko lerroburu nagusiak aztertzera. Arratsaldeon Maria, arratsaldeon Larraitz, hauxe dira gaurko egunak utzizkigun lerroburu nagusiak. Asteazken honetako albistekin hasteko, Iruñako udalak haurreskolen inguruan egindako inkestaren emaitzen berri eman du. Aurkeztutako ikerketaren arabera, herritarren eskariaren azpitik segitzen du euskarazko eskaintzak. Eta hezkuntzako kontuekin jarraituz, Nafarroako Unibertsitate Publikoan medikuntza jartzeak sor ditzakeen beharrak eta gastuak aztertuko ditu Jose Luis Mendoza Hezkuntza Kontseilariak. Eraso fasistei aurre egiteko EH Bilduk Alduguk eta Ezkerrak aurkeztutako mozioa ordezkatzeko zuzenketa aurkeztu du UPNek. Bertzalde foruzaingoa oraingo beharrei erantzuteko baliabiderik gabe dagoela jakinarazi zuten atzo Maria Jose Beaumont Barne Kontseilariak eta Muñoz foruzaingoko ordezkariak. Eta gaurko albistegiekin bukatzeko, Kerobia 100 kilo untza Ekon, S.A. eta Bizardunak atortxurroken izanen dira uztaila honetan. Eta egunero bezala ikus ezagun zenolako azalak ditugun gaurko egunkarietan, Diario Navarrak zer dakar gaurkoan, Maria? Hori da hezkuntza kontuak gaurko lerroburu nagusiarekin hasteko. Lan eskaintza publikoa helegite batengatik partzialki geldirik egon dela onartu du Hezkuntza Sailak. Aurkeztutako pertsona baten kexa ez erantzutean gertatutako hankasartzeak prozesua geldiarazi zuela onartu dute hezkuntzatik. Irudi nagusian, Iruñako Pio 12 etorbidea, izan ere hortxe agertzen diren bi galtzadeetako bat, bizikletentzat eta bilabesentzat izan litekeela, aipatzen dute hortxe albiste horretan. Iruñako udalak 5 irtenbide posible aztertu ditu, baina galtzadak bereiztearena badirudi indarra hartu duela.
Kirol kontuak bekaldean, amaitzeko, Goñi eta Gurbindo, agertzen zaizkigu argazkitxo txiki batean, eskubaloi jokalari nafarrak, Frantzian hasiko den mundialera joango baitira. Eta bestelako gaiak Diario Navarraren gaurko azalean, lerroburu nagusiak ekonomia kontuak ekartzen dizkigu, bankuen erreskateak 122.000 milioi euroko gastua pilatu du. Berriz egituratzeko prozesua oraindik ez da bukatu eta aipatzen digute aldi berean ere kontu auzitegiak dioela banketxeek 18.000 euroko ekarpena egin zutela. Gaurko argazki nagusian eguraldi kontuak, izan ere euria iritsi da eta elurra agertu da ere lekuren batean. Eguraldiaren baldintzek 7 istripu eragin dituzte 3 ordutan Nafarroan eta hortxe irudian ikusi dezakegu Carlos Hirugarrena etorbidea euritakoz beteta. Eta bukatzeko Nafarroari begirako albiste batekin amaituko dugu, izan ere parlamentuak Nafarroako Unibertsitate Publikoan medikuntzak izango duen koste eta epeak eskatu ditu. Ekonomia gaiak gaurko garako lerroburu nagusian, Lakuak egungo DSBE errentak kondizio duinak eskaintzen dituela argudiatu du. EAJ prest agertu da orain diru-sarrerak bermatzeko errenta hau eta gutxieneko soldataren arteko lotura hori kentzeko jarrera aldatu dute jeltzaleek ez baitzuten halakorik jaso Inigo Urkulluren hauteskunde programan. Eta azaleko irudian Mendizabal Gipuzkoako bikario nagusi ohia ageri zaigu, fiskaltzak ikertu egingo du Mendizabal adingabeak sexualki behartzeagatik. 2001 eta 2005 urteen artean ukitze desegokiak egiteagatik zigortu du Elizak. Amerikako Estatu Batuetara goaz oraingoan bere politikak defendatzen agurtu baitzituen Obamak Estatu Batuarrak Chicagon. Eta amaitzeko Euskal Preso Politikoen kolektiboak Bilbora joateko deia egin du eta herriarekin zubi sendoa eraiki nahi duela ere aipatu du. Eta gaurko berria egunkariarekin aurrera jarraituz, lerroburu nagusiari dagokionez, Juan Cruz Mendizabal apaiza zigortu du Elizak sexu abusuengatik 2001 eta 2005 bi mutil ukitze desegokiak egiteagatik epaitu dute bikario nagusi izandakoa. Elizaren barruko prozedura bat erabili dute epaitzeko. Hori lerroburu nagusiari dagokionez eta gaurko argazki nagusian ezbehar bat daukagu protagonista nagusi, 92 urteko ama hilik eta semea atxilotuta. Portugaleten izan da ezbeharra eta berri egunkariaren arabera Alzheimerra zuen bortxaz hilda agertu den Andreak. Hortxe ageri zaigu Portugaleteko irudi bat argazki nagusian eta bukatzeko beste albiste bat nabarmenduko dugu, larunbatean Bilbon inflexio puntu bat jartzera dei egin du Sarek. Euskal Herria irratiko lagunen agerkaria errepaso honi amaiera emateko, otsailera atzeratu dute Sarasateko eraikina okupatu zuten 3 gazteen kontrako epaiketa. Gaur eta atzo ziren epaia aurretik pasatzekoak, baina haien abokatuak baja eskatu du eta otsailaren 28 arte ez dituzte epaituko. Eta bestetik Facebookek zentsuratutako kartelarekin selfieak. Krisalis elkartearen kanpaina abian da autobuseko geltokietako kartelen bidez. Haur transexualen errealitatea islatzea du helburu kanpaina honek. Eta beste bi albiste Euskal Herria irratiko agerkariarekin bukatzeko, batetik politika kontuak, kutsu politikoko edozein ekintza bandaliko, esamoldea hobetsi du UPNek eskuin muturra beharrean. Eta bukatzeko kultura kontuak, izan ere Punto de Vistaren 11. edizioan, krisi, ezegonkortasun eta erresistentzia politiko garaikideak nagusi izango dira. Goazen besterik gabe, gaur arratsalderako gure proposamenekin gaurko agendan. Hitzaldi zikloa, ongizatea eta elikadura heldu garaian. Gaur urtarriak 11 asteazkena, arratsaldeko 7etan osasun artikularrarentzako eta hezurrentzako nutrienteak Zabalguneko Zibiboxean.
Jasangarritasunaren gela, bizikleten konponketa tailerra eskainiko dute gaur asteazkena arratsaldeko 6etan ingurumen heziketarako museoan. 18 urtetik gorakoei zuzendutako tailerra izango da Xabier Oneka mekanikoaren eskutik. Literatura unibertsalaren 8.000koak hitzaldia Jane Austinen Sentido y Sensibilidad liburua aurkeztuko dute arratsaldeko 6etan Nafarroako liburutegian, sarrera doakoa. Ipuin kontalaria euskaraz ongi etorriak ipuinetara gaur arratsaldeko 6etan Nafarroako liburutegiko aurren aretoan, sarrera doainik. Hilbeltzaren aurkezpena eginen dute gaur arratsaldeko 5etan Karrikirin, Hilbeltza Euskal Nobela Beltzaren astearen aurkezpena hurrengo astelenean urtarrilaren 16an hasiko baita. Inteligentzia emozionalaren inguruko hitzaldia gaur arratsaldeko 7etan Kondestable Jauregiko Zibiboxean, Carmen Azparrenen eskutik magisteritza eta psikologian diplomatua dena. Ezinbesteko filmen zikloa gaur El Gabinete del Dr. Caligari ikusteko aukera arratsaldeko 8etan Nafarroako Filmotekan, sarrera 5 eurotan eta film mutua izanen da. Hitzaldi solasaldia gaur Berriozarren euskal kultura, tradizioa ala gaurkotasuna xamarrekin eginen dute solasaldi hau arratsaldeko 7etan Auzalor Euskaltegian Eguzki plazan Berriozarren. Amaiur azken gaztelua erakusketa ikusgai egonen da Kondestable Jauregiko Zibiboxean urtarrilaren 15 arte. Bertan, deskripzio taulak gazteluko ate baten erreplika tamaina errealean jatorrizko objektuak eta argazkiak ikusteko aukera izango dugu. Eta asteburuari begira dagoeneko txotxongiloak izanen ditugu larunbatean, Kletaren ametsa izeneko antzeslana Gus Marionetas taldearekin. 2 saio eginen dituzte, bata eguerdiko 12etan eta arratsaldeko 6etan bigarrena, Iturramako Zibibox zentroan. Carlos Lópezen Paisaia eta Materia erakusketa urtarrilaren 22 bitarte ikusgai Ziudadelako Mistoen aretoan. Eta bihar hasiko da ikastaro berri bat Zabalguneko Zibiboxean, Mujeres de serie y celuloide, representaciones de género izenpean, arratsaldeko 6etan, 15ean behin egingo den ikastaroa izango da eta oraindik badaude tokiak. Erakusketa gehiago ere baditugu Iruña herrian, Atmosfera de ciudad, Albert Sesmaren erakusketa urtarrilaren 18 arte ikusgai Michel Menéndez galerian. Eta bihar urtarriak 12 ostegunarekin gaueko 10etan Carlos Sadness Zentral Cafe antzokian arituko da gaueko 10:30 ate irekiera ordu erdi lehenago, gaueko 10etan aldez aurretik erosita 10 eurotan izango ditugu sarrerak eskuragai, bertan erosita 12 eurotan. Kontzertua eta gero DJ-a arituko da. Ostiralean kontzertua Barainaingo auditorioan Elliot Murphy eta Olivier Duran arituko dira bere Aquashow Deconstructed diskaren aurkezpena egiten. Arratsaldeko 8etan, esan bezala, Barainaingo auditorioan. Eta Gatibu zentralen arituko da asteburu honetan, Aske Maite, Aske Bizi lan berriaren aurkezpena egiten, urtarriak 14 larunbatarekin gaueko 10etan, baina sarrerak agortuak daude dagoeneko, eta urtarriak 15 igandearekin arratsaldeko 7:30etan bigarren kontzertua eskainiko dute Zentral Cafe antzokian. Estrella Morente Gaiarre antzokian arituko da larunbatean arratsaldeko 8etan. Prezio ezberdinak izango dira, salan 29 eurotan, 24 eurotan palkoan eta 8 eurotan anfiteatroan. El Cascanueces ikuskizuna Burlatako kulturretxean egonen da igande honetan arratsaldeko 7etan, sarrerak 25 eurotan. Eta joan gaitezen oraingoan udalerrietako albisteen errepasora. Urtarriak 11 dugu gaurkoan, asteazkene ikus dezagun zenelako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruña herrian. Iruñarekin hasiko gara egunero bezala, aurreskola kontuak,
Iruñeko haurreskoletako erabiltzaileen 42,2% gaur egungo eskaintzarekin pozik dago egindako inkesten arabera. 12 haurreskola daude Iruñean gaur egun, horietako 4 euskarazko eskaintza dute. Inkestan parte hartu duten gehienek lerro publikoaren alde egiten dute. Eta hilabete honetan heldu arorako ongizate eta elikatze zikloa izanen dugu, hezurretako osasunerako hitzaldiak, artikulazioen ingurukoak eta baita menopausiaren ingurukoak. Marian Alonso Cortés izanen da hizlaria, hitzorduak Zabalguneko Zibiboxean izanen dira asteazkenero, gaur izango da lehenengoa eta hurrengo urtarrilak 18 arratsaldeko 7:00. Zibiboxarearekin aurrera jarraituz 18 bisita gidatu antolatu ditu lehen hiruhileko honetarako, Pablo Sarasate konpositore eta biolin jotzailearen museoa dohainik bisitatzeko aukera izanen da. Ostiral eta larunbatetan izanen dira bisitak eguerdiko 12:00 eta arratsaldeko 6:30. Jesus eta Maria aterpera iritsi diren erromes atzerritarren kopurua 101,6 igo eginda 2016 urtean. Abuztua, maiatza eta iraila izan ziren hilabete jendetsuenak 3.000 erromesetik gora etorri baitziren. Iruña alde batera utzita asteazkenero bezala joan gaitezen lehenik Eguesibarra aldera. Bertan Eguesibarreko familia arretarako zentroak egitarau zabala antolatu egin du urtarrila eta ekaina bitartean. Tailerrak, hitzaldiak eta azokak izanen dituzte besteak beste hilabete hauetan. Eguesibarra alde batera utzita joan gaitezen oraingoan Etxauri aldera. Etxauri 1560-1760 liburua Enrique Navasko Espabiotek idatzitakoa Etxauriko udalak bizilagunei oparitzen die. Udalean bertan banatzen dituzte gerturatzen diren guztientzat. Eta bestalde, kirol kontuak ere badauzkagu Etxauri aldean, izan ere Bidaurreta Esparatz, Gereziaren trailaren berri ematen digute, apirilaren 29an ospatuko da mendi lasterketa hau. Eta Etxauri barrarekin bukatzeko, zerbitzu anitzeko lanpostu deialdia egin dute udalean, aldi baterako lana izango litzateke eta hautaketa frogak egingo dituzte. Eta bukatzeko joan gaitezen Ezkabarte aldera, Ezkabarteko udalak enkante publikoaren bidez, 12 garaje plaza harreko sakaneta kalean, 22-24 zenbakian saltzen ditu. Proposamenak egiteko epea 2017ko urtarrilaren 9an bukatu egin zen. Hauexek izan dira gaurko udalerrietako albisteak bere halaxe gatoz bueltan eguraldiarekin. Gaur asteazkena zeru oso odeitsuarekin eta euripean esnatu gara Iruñerrian eta Baztanaldean. Egunaren lehenengo partean euria egingo du, arratsaldean baino sarriago eta ugariago. Ipar eta ipar-mendebaldeko haize ahula ibiliko da eta temperatura pixkat igoko da gaurkoan, 9 gradutako maximak utziz Iruñan eta 10koak Elizondon. Giro goibela orokorrean gaurko egunerako Nafarroa osoan euria izango dugu izpide berriro ere, batez ere goizean eta iparraldean. Ipar-mendebaldeko haizea bizi ibiliko da eta temperaturak gora egingo du, maximoak epelagoak izan da. Ostegunaren lehenengo partean ez du apenas euririk egingo, baina arratsaldetik aurrera euria egingo du berriro ere barra-barra. Goizaldean eta goizean zehar, hego-mendebaldeko haizea nagusituko da, arratsaldean ordea ipar-mendebaldera aldatuko da eta euria egingo du berriz ere. Gauean baliteke elurra egitea 1000 metro inguruan, baina temperatura maximoek gora egin dezakete hala eta guztiz ere. Eta ostiralean eurikontuak berriz ere, zeru estalia eta temperaturaren jeitsiera. Elurko eta jeitsi egingo da temperaturarekin batera, goizaldean 1000 metro inguruan egonik, goizean zehar 700-800 metrotan eta egunaren amaieran 500 metrora jeitsiko da.
eguraldiarekin batera gure saioaren lehenengo atala amaitutzat emango dugu eta orain elkarrizketekin bueltan gatoz, ez da Larraitz? Horixe da, Maria, lehenago aurreratu dugun moduan gaurkoan korrika izango dugu protagonista nagusia. Horretaz hitz egiteko Nafarroako koordinatzailea etorriko zaigu, Asier Biurrun, dakigun moduan korrika 2017 urte honetan, martxoaren 30-etik apirilaren 9-ra izanen da, Otxandiotik Iruñera. Beraz, pozik gaude ez, korrika hemen gure hiriburuan bukatzen delako. Horretaz gain berezia izanena edizio hau, 20. delako, eta hainbat kontu prestatu dituzte, baina hori dena Asier Biurrunek kontatuko digu hemendik gutxira. Hori da, elkarrizketa eta gero beti bezala, Mendi Abesbatzaren urte berri kontzertua. Uharten Zubiarte kalea 13an, Zubiarte Euskaltegia, 2000 urtetik euskaldun lanetan, 15 urteko lanaren bermea, Nafarroko euskaltegi publiko bakarra, maila guztiak 0tik egaraino, klaseak goizetan eguerditan arratsaletan. Bilatu tartetxo bat euskeran trebatzeko, informa zaite 948 36 0 bat telefonoan. Matrikula epea zabalitugu urtarrilaren 12tik 22ra, maila guztietan A1, A2, B1, B2, C1 eta EGA. Eta ordutegi zabalekin goizez naiz arratsaldez. Lacturale. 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 Benetako esnea elez idazten da. Lacturale. Orain Lacturale laktosa gabe ere. Eta gaurkoan korrika kontuak izanen ditugu mintzagai, gainera 2017 urte honetan edizio berezia ospatzen da, 20. hain zuzen ere, eta horretaz hitz egiteko hementxe dugu Nafarroako koordinatzailea, Asier Biurrun, arratsaldean eta ongi etorri Salva telebistara. 20. edizioa batzuk izenaz ezagutzen duguna, aurkezpena eta gero, Otxandiotik Iruñera izanen da, martxoaren 30-etik apirilaren 9-ra. Az gaitezen pixkat izen horrekin batzuk, zergatik izendatu duzu horrela 20. korrika? Bai, oso ongi adierazi duzuk ez, batzuk izena edo leloa urtengo 20. korrikak lelo hori dakar, guk bi hitzen elkarketa egin dugu, bat eta zuk, eta azken finean ikusten dugu badela Euskal Herrian euskaltzale den jende asko, bat komunitatea osatzera ekarri nahi ditugu jende horiek eta nahi dugu guztion artean batzuk izatea, ez? Azken finean hizkuntza bat gehi bat ere hori askotan entzun dugu, bat gehi bat izaten den, bi zein gaientzen den, guk horre bilatzen duguna da, jende hori guztia euskararen komunitatera hurbildu eta izan gaitezen batzuk euskaraz hitz egin ahal izateko, ez? Pixka bate bai, azken urte hauetan AEKak daraman matrikulazio kanpainen filosofiarekin bat egiten duen leloa da, ez? Matrikulazio kanpainetan guk ere sentsibilizazioa bilatu dugu hainbat komunitatetan edo hainbat esparrutan, eta esparru horietariko garrantzitsuena gure ustez bada euskaltzalea den jende hori eta oraindik urratsa eman ez duena, ez? Orduan horren jarraipena izan litzateke batzuk lelo hau, ez? Errandu dana. Erdaratik euskarara urratsa ematea eta bat izatetik batzuk izatera. Noiz egin zenuten 20. edizionen aurkezpena? Urri, azaro, abenduan igual egin genuen, bai, ja pasaren urtean, begira, 2 hilabete pasa dira, baina ez dut oso ongi gogoan noiz egin genuen. Nola eramazue prestaketa? Orain gau honetan pixka lasaiago ibili zarete eta hemendik aurrera ia martxa hartzen. Bai, eta gogor gainera. Gu, nolabait korrika batetik bertzera ja lanean ari gara urrengo edizioa prestatzeko, baina argi dago korrika urtea edo guretzat ikasturtea dena motorrek abiadura handiago hartzen dute. 3 hilabete pasa ditugu aurreko prestaketa guztiekin, aurkezpenak eta egin behar dira, eta horrekin guztiarekin, zuk ongi adierazi duzu moduan, orain neguko porretan atxeen alditxo bat,
barkatu ez ehunekoa, zaila da, baina bueno, bai indarrak hartu, orain 3 hilabete heldu direlako eta 3 hilabete hauek korrikasi baino lehen gauzaz beterik etorriko dira eta oso intensoak izanen dira. Bueno, martxoaren 30ean hasiko da, apirilaren 9 arte zergatik hautatu duzue data hori? Bueno, datak beti aldatu baino markatzen ditu udaberriko oporrak normalean. Korrika beti bukatuko da udaberriko oporren aurreko igandean. Orduan, normalean hortik atzera 11 egun eta horrek egutegiak berak markatzen du guk. Ja berez erabaki genuen ala izatea orain dela urte edizio nahikotxo eta horren ondoren ja egutegiak markatzen du eta hortik ateratzen dira datak. 11 egun izanen direla finkatu genuen, hortze egunarekin hasteko, gehiago zaila da eta gutxiago eginda, seguramente orain leku asko geldituko dira eta gelditzen dira normalean ukitu gabe, egun gutxiago balira, are gutxiago. Orduan, 11 egunetan iruditzen zaigu ibilbide 2.800 kilometro egiteko aukera dagoela Euskal Herrian barna, eta ahalbidetzen du hainbat txokotara iristeko. Eta herri guztietara iristen ez bagara ere, saiatzen gara baiarak eta ukitzen, hurbiltzen eta... Gertuen dauden herrietara bintzat, bai? Bai, hori da. Osan, aurten Otxandiotik Iruñera, zergatik aukeratu dituzue bileku hauek? Bai, Otxandio, hor berez herrialde Bizkaiak erabaki zuen Otxandio izatea. Normalean korrikak duen dinamika izaten da aurreko edizioa bukatu den lekutik abiatzen da korrika. Hori normalean, gero salbuespenak egoten aldira. Orduan hor, nolabait pilota edo dagokio kasu horretan herrialde horri egitea proposamena eta gero guztiok aekan hori onartzea. Normalean, beraiek ongi aztertzen dute, beraien arrazoia dituzte eta horregatik Otxandion bukaera. Hasiera. Eta bukaerarekin, egiten duguna da, herrialdeka, iparralde hartuta osoa herrialde bakarra moduan, eta herrialdearen hiriburuak. Eta horiek ere, joaten dira txandaka, urte batetik bertzera, herrialde desberdin batean egiten dugu. Aurten Iruñeri zegokion, ez da bertze proposamenik egon, eta guk gustu handiz hartu dugu bukaera. Osangi. Horretaz gain ere, pentsatzen dut korrika guztietan bezala materiala dagoeneko salgai ere baduzuela, ez? Bai, badugu. Baduzue nobedaderik? Lehenik eta igual materiala badugu salgai, hainbat modu dago material hori ikusteko eta eskuratzeko, bate gure web orrialdearen bidez, korrika.eus. Bertan oso horreza da, behin sartzen zarenean ikusten da materiala non dagoen, eta hor salseatzeko aukera eta badago, ikusteko zeintzu diren aurten ditugun materialak, eta nahi izatera erosteko. Iruñan biden dago, bat estafeta karrikan eta bertzea kuria karrikan, eta gero jada euskaltegi guztietan badugu materiala, orduan jendeak nahiko erraz du hurbiltzeko eta erosteko. Materiala, interneten dagoen materiala ez dugu topatuko euskaltegietan, bai dendetan, baina orduan igual jendeak egiten aldoena pixkat begiratu interneten, euskaltegietan, eta hor ikusi ze gauza dagoen eta pentsatu non nahiago duen erosi. Eta nobedadeak, zaila da gauza hauetan nobedadeak izatea. Bai aurten atera ditugu giltzarri batzuk lekukoarekin, iruditzen zitzaigu, irudi hori erabate lotuta dago korrikarekin, eta iruditzen zitzaigun gauza polita dela izateko lako oroigarri moduan edo erabiltzeko ere egunerokoan, ez? Eta gero aurten atera dugu lako libreta txiki bat, boligrafo batekin, hori izaten alda nobedade zerbait aipatzeagatik, ez da ere inolako gauza handi egirik edo, baina berez polita gelditu dira eta hor daude, ez? Jendeak igual olako gauza txikiren bat ere erosnei baldin badu, erosteko. Eta gainontzekoa, gainontzekoa betiko kamisetak edo sudaderak, izerritakoak edo
olako kontuak. Beti ikusten dira, ez? Hori korrikan erosten duzun zeo zer, gero hortik urte eta urteetara hori altxor bat bezala bilakatzen dela, ez? Bai, nik uste badela jendea hori, ez? Gordetzen dituela gauzak, eta bueno, olako gauza txiki hauek ematen dute aukera gordetzeko, eta hemendik espero dute 20 edizio gehiago ez direla egin beharko, baina egin beharko balira bateratzeko eta errateko begira, zer dudan. Oso, ibilbidea zehaztu duzue? Bai, ibilbidea zehaztua dugu. Ibilbidea zehaztua dugu aurreko ekainetik, aurreko ekainetik, baina, bueno, gutxi gora berako ibilbidetxo bat, eta, bueno, ordutik ona aritu garena izan da, ongi neurtzen, ongi ikusten errepideak, hor, bueno, lupa hartu, mapa hartu, kotxea hartu, eta horrekin guztiarekin lan egiten. Gaur da eguna erabate zehaztua dagoena, ja badakigu ze kaletik pasako den zein ordutan, hori orain, korrika hasi baino lehen, gero badakizue minutu bateko tarte hori igual zeratzen aldela, baina, bueno, normalean atzerapenarekin, aurrerapenarekin korrika ez da pasatzen. Eta aste honetan justo izanen da aurkezpena ginen duguna, eta jende guziak jakinen du zein den zehatz-mehatz ibilbidea. Hori ere webgunean jarriko duzu, bai, ez? Hori da. Oso, primeran, 20. edizio honi begira, 20 zenbaki horrekin jokatuta, baduzue ez dakite berezitasunik, edizio berezia izanen da, zenbaki borobila tokatzen delako. Bai, edizio berezia berez bada, ez? 20. ediziora iristea edo iritsi behar izate horrek badu zerbait berezia, ez? Hor, bueno, historian ondarra utzi duen kontu bat bada, korrika, eta, bueno, guretzat ere ohore bat egon ahal izatea korrika antolatzen, naiz eta, bueno, alde ezkorrak ere badituen, ez? Korrikak helburu batzu dituelako, eta oraindik helburu horien atzetik gabiltzalako, horiek lortu nahian, eta horretarako 20 edizio egin behar izan ditugulako, ez? Baina bai, izanen ditu, eta berez asmo hori dugu, ez? 20. edizio honek ustea ondartxo berezi bat. Korrika guztiek utzi dute ondarra, edo utzi dute gogoan izan dugu, edo gogoan izateko zerbait, baina aurtengoan nahi dugu hori pixkat nolabait gainditu. Hori orain, gero ikusiko dugu, lortuko dugun, edo ez horretarako adibidez, gero igual sartuko gara sakonago, baina, bueno, asmoa dugu ekitalditxo bat egiteko otsailaren 11an, eta horren bueltan izanen da, ez? 20. edizioa, korrika honek baino, korrikak ekarri dituen gauza guztiak, utzi dizkigun argazkiak, bizipenak, eta poz horiek guztiak gogora ekarriko ditugu. Eta hortik aurrera, horrari gara, buruari ematen, korrika kanpaina berez, hasiko da urtarriaren bukaeran, korrika kulturalarekin, korrika aurkezpenekin, eta bar, eta orduan hortik lasterketa den bitarte gauza asko sortzen aldira, eta gero lasterketan bertan ere korrikari garenean lekukoarekin ere hainbat kontu izaten aldira, eta ea zerbait bururatzen zaigun, eta nik uste dute zerbait bai eginen dugula. Primeran, edizio guzti hauei begira, 20 aldiz prestatuta gero, bilakera handia jasan du korrikak? Koloretik hasita, txurita beltzean hasiko ginateke, 1900 horretan. Orain kolorez beteriko karrera da, hortik argazkiek adierazten dute asko, ez? Teknologiak aurrera egin du, eta horrek aldaketa asko ekarri du. Antolaketari dagokionez, eta ikusten denari dagokionez, kristoneko aldaketa izan da. Pentsa, lehenengo aldian hasi zirela, korrika antolatzen, izan zen norbaiten harrika da, afari baten bueltan pentsatu zuten, zergatik ez dugu erokeri hau egiten, ez? Bereik ezakit erokeria erran zuten, baina seguru ikusi zutenek erran zutela hau txoro kuadrilla korrika egiten, ez? Ez ezagutza horrek ematen du, prestaketa eta prestatzen duzu, eta atera zen ongi, baina, horko akats guztietatik ikasita, pentsa hori ediziotan zenbat ikasteko aukera izan dugun, eta nola gainditu ditugun. Hasieran ez zegoen furgonetarik, hasieran ez zegoen petorik, kartelerian ere, ibiltzen ginen askoz kartele gutxiagorekin gauzak iragartzeko. Harremanei dagokionez,
bai herritarrekin, bai instituzioekin, horre 20 ediziotan harreman asko egiteko aukera izan dugu eta harreman horiek sendotzeko. Orduan zentzu horretan aldaketa ikaragarria izan da, aipatu duan moduan antolaketa eta pixkat argazkiak ematen duen horretan. Eta luze egitenako genuke, txikikeri edo handikeri gauza handi asko daude aldatu direna, baina ez gara horretan sartuko. Eta gero hurrengoa litzateke aztertzea pixkat 20 edizio hauetan euskarak eta euskalgintzak ze aurrera pauso eman duen edo ez duen eman. Nik uste dut argi dagoela 20. ediziora iritsi bagara, badela lehen aipatu duan moduan euskararen normalizazioa oraindik ez dugula lortu, argi eta garbi Nafarroako egoera ikusten baldin badugu oraindik ere eskubideetan ez dela bermatzen euskaraz egin ahal izatea eta herritarrak tratatzen dituela segun eta nongoak diren desberdin, ez? Orduan hor lan handia dago oraindik egiteko eta zoritxarrez korrika gehiago egin beharko ditugu, baina horre nik uste aldaketak somatzen aldirela eta normalizazioan aztertuko bagenu aurrera pausoak egon dira, igual ez denak lotuta legearekin, baizik eta jendartean euskarak duen edo jendarteak duen jarrera euskararekiko nik uste dut asko aldatu dela eta hobetu dela eta orain batzuk horiekea osatzen dugun eta euskal komunitatea handitu eta erabileran ere urrats hori ematen dugun. Korrikaren beste protagonista pixutxu bat abestia izaten da, aurten zirkoa montatu duzu, ez? Korrikaren inguruan, zirkorrika izeneko abestia. Hori da. Nortzuk izan dira abestenetako partaideak? Begira, horre hasiera batean Xabi Zabala dago, Pirritx eta Portxokin ibiltzen den abeslaria, eta Arkaitz uste dut abizena Martinez duela, Orekateek izen aritzen dena. Arkaitzek batez ere, Arkaitzik komentatu zitzaion abestia motibatzen zen abestia egitera eta animatuko litzateken. Baietz zuen eta berari korrika hitza aipatuta burura etorri zitzaion lehenengo goza izan zen zirkoa. Berak azaldu zuen, berak korrika ikusten zuela zirko baten modura, ez? Zirkoak beraren dako adierazten duena da zerbait anarkikoa. Anarkikoa eta zentzua da, nolabait gauzak sartu atera, ez? Sortzen direla, baina ematen du ez dagoela inolako prestaketarik, naiz eta berak azpimarratzen zuen zirkoak atzetik kristoneko lana duela eta berak ikusten zuen ere korrikak zuela lana atzetik, naiz eta gero ateratzen zenean eman ez anarkikoa zela, jendea eta soili lasterketari lotuta, jendea korrika egitera ateratzen da eta listo ez, hori anarkikoa izaten aldak, akotxen artean jarriko dut, baina atzetik prestaketa hori guzia dago. Eta horretan sortu zitzaion zirkorrika abestia egitea sortu zitzaien ze hori Xabirekin lanean hasita, berak sortu zuen musika. Eta gero, hor baditu 4 abeslari, batzuk ezagunak, bertze batzuk ez horren ezagunak, Afuko abeslaria, batetik, igual ez da horren gure inguruan agian bai ez, baina Euskal Herri mailan igual ez horren bertze, eta Peki bat, edo, William Dreymouseko abeslaria, ez? Horra daude Izaroe bai. Segun eta batzuk ezagunak eta bertze batzuk ez horren bertze, baina hor ere lortu nahi zen hori, ez? Herrialdeak ikusi. Txoko desberdinetako jendea, ez? Hor batzea. Elkartzea abestia egiteko. Eta nik uste dut lortu dela. Bideoklip txukun egin duzu gainera, ez? Bai, bideoklipa, hori ez, azkenean zirko bat ikusten da bideoklipan, eta islatzen eta lortuko dena nik uste dut badela korrika garaian funtzionatzea. Berez nik biharran asko entzun dute abestia, ez nire burbuian, ez? Nire burbuiatik kanpo, eta nik uste du funtzionatuko duen
abestia izanen dela, ez erraza entzuteko, naiz eta zure gusto musikaliek izan modu batekoak edo bertzekoak, baina abesti honek funtzionatuko duela eta bueno, arrakastatxoa izanen dela. Baina beti markatua gelditzen den zerbait izaten da bestia, ez? Hor 11 egunetan entzuten delako. Eta bai, hori gelditzen zaigu buruan eta, bueno, igual letra osorik ez, baina tonoa edo hiru lau hitz hori gelditzen zaigu. Nor omenduko duzue aurtengo edizio honetan? Ba, urten, bueno, lehen aipatu dizut otsailaren 11an ekitalditxoa eginen dugula 20. edizioarekin lotuko duguna, baina bertan ere omenduko dugun jendea da korrika ideia aero hau asmatu edo burratu zitzaien lagun horiek. Irungo Fikoan egiteko asmoa dugu, eta bueno, ez dut ezer aurreratuko, bertan sorpresak izanen dira, eta bueno, nahi duenak aukera du txartela erosteko adibidez web orriaren bidez, eta bai horre, gorazarre edo omenaldi hori eginen diogula asmatu zuten edo abiatu zuten eta jakin dezakegu nortzuk diren? Asmatu zuten protagonista? Bai, nik ez dizkizut orain izena-bizenak erranen, baina hori jakin badakigu, berez lehenengo korrika horretan ere protagonismo txikiren bat hartu zuten, igual ardura den bat tokatu zitzaielako, edo lanean aritu zirelako, horietariko baton bat adibidezia gure artean ez dago, hildelako, baina hori, izena-bizenak begiratu beharko nuke, baina esan ditu Euskal Herriko herri desberdinetakoak izan dira? Bai, denetari Euskal Herriko, bai, batez ere igual kokatuko dira asko Bizkaia aldean, baina bai, Euskal Herriko txoko desberdinetakoa dira. Osongi, beraz, agenda kontuei begira bukatzeko hitzordu bereziak prestatu dituzue korrikaren aurretik, gero badakigu herri mila gauza antolatzen direla, eta zaila dela batzutan aukeratzen zer egin. Bai. Baina, badituzela hitzardu nagusi batzuk? Bai, berez, aurkeztuko ditugu hitzordu horiek guztiak urtarriaren 28an, okerez banago, korrika kulturalari lotutako hitzordu guztiak. Hor, nazio mailan antolatuko ditugun ekitaldiak aurkeztuko ditugu, zuk erranduzunaren gatik ez gero herrietan eta auzoetan 11 kontu dagoelako, hor nolabaiteko menutxo bat jarriko dugu mailaren gainean eta gitarau bat herrialdeetan barna eginen ditugun ekitaldiekin. Otsailaren 11koa ere publiko egin dugu, jendeak jada txartela hartu nahi izateko, ez dut aipatu, baina bazkari baten bueltan antolatuko den ekitaldia da. Eta urtarriaren 25etik aitzinera, 11 lekutan, 11 gauza, eta seguro ondoko herrian gauza bat, eta egun horretan bertan gurean bertzen zerbait, baina horrela. Osongi, Asier, mila esker, Xala Telebistan izatagatik, eta anima horretik duzen lan guztiarekin. Eskerrik asko zuei. Baldorba sagardotegia Aizoainen Iruregaina poligonoan. Sagardotegiko menua eskaintzen dugu, bazkariak asteartetik igandera eta afareak hortziral eta larunbatetan ematen ditugu. Oletan dauzkagun sagarrondo propiotatik ekoitzitako sagardoa daukagu, eta gainera sitrabesan etortzeko aukera ematen dizugu asteburutan, labriteko aldapatik. Zato Baldorba sagardotegira. Aristigain kanpina Zunbilan. Kalitatezko jakiez gozatzeko 100 lagunendako tokia duen jatetxea. Kanpoaldeko terrazan otordu eder bat ere egin daiteke. Pintxoak, bokatak, razioak, plater kombinatuak, menua eta karta aukeran. Mobil homak, bungalobak, jolas parkea. Zunbilan Aristigain kanpina. Informa zaite www.kanpinaristigain.com web orrian.
Donesteben Leitza errepidean Menditxuri, beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bisita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Donesteben. Uharten Zubiarte kalea 13an, Zubiarte Euskaltegia, 2000 urtetik euskalduntze lanetan, 15 urteko lanaren bermea. Nafarroko euskaltegi publiko bakarra, maila guztiak 0tik egaraino, klaseak goizetan eguerditan arratsaletan. Bilatu tartetxo bat euskeran trebatzeko, informa zaite 948-36-0 telefonoan. Matrikula epea zabalitugu urtarrilaren 12tik 22, maila guztietan A1, A2, B1, B2, C1 eta EGA. Eta ordutegi zabalekin goizez naiz arratsaldez. Lacturale. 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 Benetako esnea elez idazten da. Lacturale. Orain Lacturale laktosa gabe ere. Gutxi zakatuko dugu orain bai hizkuntzaz eta bai karaktera, eta gehiagoen 3 xaska abesti eskainiko dizkizugu. Lehenengoa Virginia Maite. Horren ondotik 2 abesti gehiago, xaska abestia. Eta azkena, bloke hontako azkena, aurrak erotaratzeko soinua. Bakarlari lanetan entzungo dituzten Mañoli abestegia, eta baita ere, hay una solista que no figura en el programa, culpa mía, y es Alicia Telletxea. Aparte, veremos otra vez a Garbine, veremos a Ruth, y también veremos con el acordeón a Gorka Fuentes y con el Chistu Eitziar Irigoyen. Yo creo que algunos se me olvidará, pero ya me perdonarán.
Eta hauxe izan dugu dena gaurkoz, mila esker Maria eta zaindu zaitez, izan ere badirudi gripeak gogor jo duela, baina hemendik 2 astera oraindikan gehiago igo behar dela, beraz kontu zibili eta ez zaitez oztu. Hori da, zuk ere zure buruaz zaindu, orain arte libratu garelako, beraz... Bai, momentuz bai. Hori da. Ez gertatzen den. Eta eskerrik asko zuri ere, eta bihar arte. Bihar arte. Etxean zaudeten hori, eskerrik asko zuen arretagatik, eta bihar arte. Agur. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Baldorba sagardotegia Aizoainen Iruregaina poligonoan. Sagardotegiko menua eskaintzen dugu. Bazkariak asteartetik igandera eta afareak ortziral eta larunbatetan ematen ditugu. Hoietan dauzkagun sagarrondo propiotatik ekoitzitako sagardoa daukagu. Eta gainera, sitrabesan etortzeko aukera ematen dizugu asteburutan, labriteko aldapatik. Zato Baldorba sagardotegira.